Gai honen azken osagaira ailegatu behar. Ikusi ditugu multiplexoreak eta demultiplexoreak, deskodetzaileak eta kodetzaileak, eta atal honetan konparadoreak ikusi behar ditu. Hauek onartzen dute bere sarreran bi zenbaki bitar, adibidez bi lau biteko bi zenbakia eta B, eta irteeran esan behar digute berdinak diren edo bietakoa zein den handiagoa. Beti bezala diseinatu behar dugu bit bakar bateko konparadorea eta erabili behar dugu hori lau biteko konparadore bat egiteko. Hori izan behar da oinarrizko blokea komerzialki aurkitu dezakezuena. Eta azkenik, ikusi behar dugu nola edatu ditzakegun bloke hauek zenbaki handiagoak konparatzeko. Hasi gaitezen ba diseinatzen bi bit konparatzen duen zirkuitoa. Hemen ditugu A eta B bitak sarrera bezala, eta irteeran izan behar ditugu hiru aldagai. E, aktibatu behar da bi bitak berdinak direnean. G, aktibatu behar da A, B baino handiagoa denean, eta L, B, A baino handiagoa denean. Honek tontakeia bat dirudi, bi bit konparatzea horrelaxe, baina hau oso baliagarria izan behar da gero bit gehiago ditugunean. Honen egia taula izango zen horrelaxe, A eta B sarrera bezala, kombinazio guztiekin, eta E irteera jarri behar da batera, biak berdinak direnean, izan behar dela. Hemen, 0-0, eta hemen, bat. Hemen ditugu bi bat horiek. G jarri behar da batera, A, B baino handiagoa denean, eta hori gertatzen da bakarrik hemen. Hemen A bat eta B0, batera. Eta L jarri behar da batera, B, A baino handiagoa denean, gertatzen dela lerro honetan, hemen daukagu. Hauen funtzioak ateratzen baditugu, zutaberen funtzioa izan behar da hor nor esklusiboa barkatu, hemen daukagun bezala. Hemen bat daukagu bakarrik eta bere funtzioa izan behar da termino minimo hau, A bider B marra. A bider B marra eta honena A marra bider B, hemen daukagun bezala. Hauek implementatzen baditugu zirkuito bezala, hemen daukagu aukera bat. G eta L izan behar dira bi termino minimo horiek, eta ikusten duzu E irteera ez dugula kalkulatzen A eta B arteko nor ate esklusibo batekin. Baizik eta hartzen ditugu bi irteera horiek, eta biak 0 direnean, hau da, bit bat ez denean beste baino handiagoa, esan ez berdina direla, nor ate honek bihurtzen ditu bi 0 horiek batean. Bestela 0 izan behar da. Hau behar bada egia eta holan hobetu ikusi behar duzue. Bi zutabe hauetan daukagunean bi 0, hemen eta hemen, horrek zen nahi du bi bitak berdinak direla. Norrate horrek jartzen du bat eta bat. Bietako bat baldin bada bat, edo hemen, norrate horrek jartzen du 0an. Hau da, honek egiten du, honek egingo zuen gauza berdina. Horren ikusi behar dugu nola diseinatu lau biteko bi zenbakien konparazioa egiten duen zirkuitoa. Hemen izango genuke blokea, A eta B sarrera bezala, lau bitekin bakoitza, eta irteeran aldagai berdinak izan behar ditugu. Aktibatu behar da batera, bi zenbakiak berdinak direnean, G aktibatu behar da A, B baino handiagoa denean, eta L, B, A baino handiagoa denean. Hau diseinatzea zirkuito kombinazional bat bezala Karnoffekin eta ez da posible izan behar 8 sarrera ditugulako aukera gehiegi izango ziren. Beraz, erabili behar dugu bit bakar bateko konparadorea eta logika pixka bat hau egiteko. Orduan, lehendabiziko urratsan konparatu behar ditugu. Hemen barruan, bi zenbaki horien kokapen berdina duten bitak. Adibidez, konparatu behar dugu B3 eta A3, B2 A2rekin, B1 A1ekin, eta B0 A0ekin. Eta erabili behar ditugu aurreko bit bakar bateko konparadoreak hemen ikusten ditugun bezala. Lau behar ditugu, bit bikote bakoitzarentzat. Bakoitza bere funtzioa egiten, bit horiek konparatzen binaka eta irteeran bakoitzak G, E eta L. Orain ikusi behar ditugu, irteera horiek bloke horretan nola izango ziren ikuspegi hontatik, bit hauen ikuspegi hontatik. Hasi behar gara E irteerarekin. Bi zenbaki horiek noiz izan behar dira berdinak. Bi zenbaki horien bit guztiak berdinak direnean. Hau da, hau aktibatzen bazaigu, eta hau, eta hau, eta hau, orduan hau jarri beharko dugu batera. Logikoki zer izan behar dugu. Aktibatu behar da, bi bitoiek berdina direnean, eta aurreko bitoiek ere berdina direnean, eta aurreko hiek, eta A0 eta B0 ere berdinak direnean. Hartu beharko genituzke irtera guzti horiek, eta lau sarrerako handate batekin izango genuke E irteera. Goazen orain, G irteera horri buelta bat ematea. Noiz aktibatu behar dugu? Noiz da A zenbaki bitar hori B baino handiagoa? Bitak ikusten baditugu, zenbaki bitarrak direnez, kasualitatez, zenbaki garrantzitsu hau baino handiago baldin bada, orduan zenbaki hau handiago izan behar da. Axola gabe horiek zenbat balio duten. Adibidez, hemen baldin badaukagu bat, 0, 0, 0, eta hemen 0, bat, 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 hau da, hiru bat, hor baino gehiago, baina hau garrantzitsuago denez, hau handiago izan behar da. Edo, gertatu daiteke, bit hauek berdinak izatea, eta hau handiagoa, hau baino handiagoa. Edo, bi hauek berdinak izatea, eta hau baino handiagoa. Edo, hiru hauek berdinak baldin badira, hauekin konparatuta, eta hau handiago izatea. Orduan hitzekin esan dugun logika hau erabili behar dugu funtzioa ateratzeko. Noiz aktibatu behar dugu G zirkuito honetan. A3, B3 baino handiagoa denean, orduan aktibatu beharko dugu, bai ala bai. Edo gertatu daiteke A3 eta B3 berdinak izatea, eta
A2 B baino handiagoa. Edo gertatu daiteke bi horiek berdinak izatea, A3 B3 A2 B2 eta A1 B1 baino handiagoa. Edo izan ditzakegu lehendabiziko hiru bit horiek berdinak eta azkenekoan A0 B0 baino handiago izatea. Orduan, kasu guzti hauetan aktibatu beharko dugu G. Ikusten dituze hand eta hor eraiketak direla. Eta konparazio guzti hauen irteerak hemen ditugula. L hirugarren irteeraren logika berdina izan behar da. L aktibatu behar dugu B3 A3 baino handiagoa denean, orduen beti, edo gertatu daiteke bi bit horiek berdinak izatea, eta orduen B2 A2 baino handiagoa izatea. Edo gertatu daiteke hauek berdinak izatea, binaka, eta A1 B1 baino txikiagoa, edo lehendabiziko hiru bit horiek baldin badira berdinak, gertatzea B0 A0 baino handiagoa izatea. Kasu guzti hauetan aktibatu beharko dugu L. Logika hau ipintzen badegu bool funtzio logiko bat bezala, horrelaxe geratzen zaigu. Adibidez, irteera hau aktibatu behar zaigu bit konparazio guzti horietan irteera guzti horiek batera daudenean. Hau da, daukagunean hau batera, hau eta hau. Aldiz, G irteera aktibatu behar zaigu, hau batera dugunean, hau handiago duelako, edo gertatu daiteke berdinak izatea eta hau handiagoa. Eta horrelaxe beteko genituzke irteera horiekin termino horiek. L kasuan berdina. L jarri behar dugu batera B3 A3 baino handiagoa denean, edo gertatu daiteke berdinak izatea eta B2 A2 baino handiagoa. Eta beste terminoekin berdina egingo genuke. Lau biteko konparadorearen zirkuitoa daukagu hemen. Errepikatzen diren bloketxo hauek izan behar dira bit bakarreko konparadoreak, eta bere sarrerak A3 B3 A0 B0 arte. Eta bakoitzaren irteeran izan behar ditugu G eta L. G3, E3, L3, eta hemen G0, E0, L0. Eta horrela adibidez, bloke osoaren irteera, izango zala termino hori, izan behar da, lau sarrerako handeraiketa bat, guzti horiekin. Lau sarrerako handeraiketa bat konektatuta guzti horietara. Bestalde, G irteera hau izan behar da, termino horien horreraiketa, hemen daukagu hor atea, lau sarrera horiekin, eta adibidez, lehendabiziko terminoa izan behar da, G3 dagoela, hemen, izango zen G3 konektatuta honutza. Eta beste sarrerak izango ziren termino horiek hand eraiketekin eginda. Hau izango zen L irteera, berriz ere hor eraiketa bat, termino horiena, eta adibidez, lehendabiziko sarrera da L3 izango zala. Irteera hau, eta ikusten dugu dagoela konektatuta honutza. Eta beste sarrerak izango ziren termino horiek handate horiekin kalkulatuta. Diseinatu dugun zirkuitu hau da oinarrizko bloke bat. Baina izateko gai bit gehiago dituzten zenbakiak konparatzeko, bloke honek onartu behar ditu beste hiru sarrera. Hasieran arraro egiten da, baina ikusiko duzuek gero edapenean beraien funtzionalitatea. Begira izan behar ditugu, irtera bezala ditugun sarrera berdina. Hori izan behar da, daukagunean adibidez 8 biteko zenbaki bat, izan behar ditugu horrelako bi, eta hemendik sartu behar da aurreko konparadoraren emaitza. Bueno, hemen izan behar ditugu, hauek ere bai sarrera bezala. Orduen, honek funtzionatu behar du horrelaxe, ikusi dugun bezala. Adibidez, irteera hau aktibatu behar da, ikusi dugun bezala, bit guzti hauek eta hauek berdinak direnean, eta ere bai hau aktibatuta dagoenean. Termino hori ere sartu behar dugu funtzio logikoan. Aktibatu behar da, ikusi dugun bezala hauek berdinak direnean, eta ere bai hau berdina baldin bada. Vale. G, ikusi dugu noiz den, hau handiago baldin bada, berdina baldin bada bestea. Orduan, betetzen denean termino hauen konparazioa, izan behar da G handiagoa, edo ere bai gertatu daiteke. Lau bitoiek eta hau berdinak izatea, baina hau aktibatuta sartzen bazaigu, hau ere aktibatu behar dugu. Vale? Eta kasu honetan berdina. Honek funtzionatu behar du berdina, barkatu B zenbakia handiago baldin bada aktibatu behar da, baina ere gertatu daiteke bi zenbakiak berdinak izatea eta hau aktibatuta sartzen zaigula. Orduen, hau ere aktibatu behar dugu. Hasieran arraro egiten da, baina edapenean berehala ikusi bat duzu zergatia. Orduen, esan bezala, sarrera berri hau esartu behar dizkigute termino berriak irteerako funtziotan. Hemen daukagu aktibatu behar dela lau bitoiek berdinak direnean eta ere bai egin hori altua sartzen bazaigu. G, aktibatu behar zaigu ikusi dugun bezala, honutzaino, eta ere bai bit guztiak berdina baldin badira eta G-in aktibatuta sartzen bazaigu. L kasuan berdina. Lehendabiziko lau termino hauek izan behar dira orain arteko funtzionamendua, baina lau bitak berdinak baldin badira eta L batera sartzen bazaigu, orduen hau ere aktibatu egin behar dugu. 8 biteko bi zenbaki konparatu behar ditugu orain. Nik esan dizuet, lau biteko konparadore hauek direla oinarrizko blokea eta komerzialki horrela aurkitu behar dituzue. Beraz, nola konektatu 8 biteko zenbakiak
konparatzeko. Horrela egin behar dugu. A zenbakia zatitu behar dugu lau biteko bi multzotan eta garrantzi gutxien daukaten bitak konektatu behar diogu honi eta garrantzi gehiago daukaten bitak hemen. B zenbakiarekin berdina. Lehendabiziko bitak onutza eta garrantzi gehiago daukatenak onutza konektatu behar ditugu. Horrela bakoitza dabil egiten bere lana. Honek funtzionatzeko ikusi dugun bezala, sarrera hauek konektatu behar ditugu horrelaxe. Jarri behar ditugu hauek zerora eta hau batera. Eta funtzio logikoan ikusten baduzue, bat honek ez du eraginik izan behar hemengo funtzioan, eta zero hauek eragiten dute, hau esaten duten terminoan desagertzea. Gauza da. Horrela konektatuta honek funtzionatzen du diseinatu dugun bezala. Vale. Baina gabiltza 8 biteko zenbakiak kalkulatzen. Eta azkeneko konparadore honek, irteerak eman behar digutenak, jakin beharko du konparazio honen emaitza. Emaitza. Orden, konektatu behar ditu irteera horiek, onutza sarrera bezala horrelaxe. Orden zer gertatzen da hemen. Aztertu dezagun. Honen nahi irteera, aktibatu behar zaigu, lau bit hauek eta hauek berdinak direnean, baina baita ere hauek eta hauek berdinak direnean. Eta informazio hori ailegatu behar zaigu hemendik. Hau aktibatzen bat zaigu eta hauek berdinak baldin badira, orduen bakarrik jarri behar zaigu batera. Funtzio logikoan ikusiko duzu. Beste kasu honetan, hau aktibatu behar zaigu, zenbaki hau baino handiagoa denean. Baina gertatu daiteke, 8 bitekoa denez, handiagoa izatea hemengo bit horietan. Izan dezakegu lau bit horiek berdinak, baina hemen nahi izatea handiagoa. Eta horregatik da handiagoa. Orduen informazioa ailegatzen zaigu hemendik. Hau izan behar da batera, eta sartzen zaigu hemen. Eta hau aktibatu behar da, naizta bi hauek berdinak izan. Aurreko konparaziotik hau bat denez, hau aktibatu behar zaigu. Eta honekin berdina. Hau handiagoa balima da, hau aktibatu behar da. Baina gertatu daiteke, bi hauek berdinak izatea, eta B handiagoa izatea bit multzo horretan. Informazio hori hemendik ailegatu behar zaigu. Hau daukagu batera, hau sartzen zaigu batera, eta naiz eta hauek berdinak izan, hau bat baldin badago, hau ere aktibatu behar da. Bale, hau izango zen, 8 biteko konparadore bat egiteko egin beharko dugun konexioak bi konparadore hauekin. Posible izango zen ere bai, edapen sarrerarik ez duten konparadoreak erabiltzea, edatzea bit gehiago dituzten zenbakiak konparatzeko. Ez da oso arrunta izan behar, zeren komerzialki edapen sarrera izan behar dute. Baina nahiko interesgarria da eta originala eta ikusi ditzagun. Hemen ditugu bi konparadore, lau biteko bi zenbaki konparatzen dituztenak, eta edapen sarrerarik gabe. Ez daukagu ez G-in, ez D-in, ez L-in. Eta konfiguratu behar ditugu 7 biteko bi zenbaki konparatzeko. Lehendabiziko honetan sartu behar ditugu bi zenbakien lehendabiziko bitak, garrantzi gutxiena dituztenak, 0-tik 3, 0-tik 3 bi kasuetan, eta horren konektatu behar ditugu G eta L irteera horiek horrelaxe. G konektatu behar dugu zenbaki honen lehendabiziko bit horretara, eta L konektatu behar dugu beste zenbakiaren lehendabiziko bit horretara. Eta gero, beste 3 horietan garrantzi gehiago daukaten bitak konektatu behar ditugu. Eta horrelaxe funtzionatu behar dizkigute G eta L hemen irteerak. Ia, pensatu dezagun pixka bat. Honutza begiratzen badegu. Hau baino handiago baldin bada, hau aktibatu behar zaigu arazorik gabe. Baina gertatu daiteke, 3 bit horiek eta 3 horiek berdinak izatea, baina isa zenbakia handiagoa izatea eta hau bat bezala sartzea. Eta hau 0 izango zen. Beraz, honen informazioa horrelaxe sartu behar zaigu eta hau aktibatuko genuen. Honen kasuan berdina. Izan dezakegu 3 bit horiek berdinak, eta I baldin bada handiagoa, hau izan behar dugu batera, eta hau 0ra. Eta orduen bat horri esker aktibatu behar zaigu hau ikusten duzen bezala. Irteera hau ikusten duzu ez dugula konektatu, baina 7 bit horiek, 7 biteko bi zenbaki horiek berdinak izateko, 7 bitak berdinak izan beharko direnez, erabiliko beharko dituzke bi irteera horiek eta handate batekin orokorra atera. Bloke hauek konektatzeko modu honi gorakako metodoa esaten zaio. Zeren badago beste metodo bat dela beherakako metodoa. Hemen ditugu beste modu batera konektatuta 7 biteko zenbaki horiek konparatzeko. Kasu honetan, goiko konparadoreenetan sartu ditugu isaren bit garrantzitsunak hemen eta I bit garrantzitsunak hemen. Eta honen irteera konektatu ditugu. G irteera hau sarrera garrantzitsuenera, zenbaki honen sarrera bit garrantzitsuenera, eta L irteera hau zenbaki honen bit garrantzitsuenera. Eta geratzen zaizkigun zenbakien azkeneko 3 bitak horrelaxe konektatu ditugu. Orduan zer gertatu daiteke hemen? Suposatzen badegu isa I baino handiagoa dela eta hemen ateratzen zaigu konparazioa hau batera. Hau bat izan behar da, hau 0, eta orduen bat hori sartu behar zaigu onutza, hau izan behar da 0, eta begiratazuet bit garrantzitsuna izan behar da, beraz, hau aktibatu behar zaigu. Gertatu daiteke adibidez, bi hauek berdinak izatea. Orduen, hauek izan behar ditugu 0ra.
izan behar digu hemen 0, eta isa izan beharko da handiago zati honetan, arazorik ez dago, kasu honetan. Hemen daukagun ideia da onutza, azkeneko konparadore honetan, ailegatzen da konparadore honen informazioa, hemendik eta bit hontara. Hauek direnez bit garrantzitsuenak sartzen ditu konparadore honen bit garrantzitsuenera. Hoitako bat baldin bada handiagoa, bat izan behar dugu eta orduen G edo L aktibatu baztaigu. Noiz dira berdinak? Ja, berdinak direnean, hau izan behar dira berdinak, hau izan behar dugu batera, berdinak baldin badira hau batera, berdinak baldin badira 0, 0, 0, 0, beraz, berdinak baldin badira zenbakiak, hau aktibatuta eta hau aktibatuta izan behar dugu. Beraz, irteera horrokorra kasu hontan lortzeko berriz handeraiketa bat, handate bat beharko genuke bi irteera horiekin. Orduan ikusi dugu edapena jarraipen sarrera duten konparadorekin eta jarraipen sarrera horiek ez dituztenekin. Bien artean ezberdintzeko ondo, esan behar dizuet, ditugunean n konparadore, konparatu ditzakegun n kopurua, bit kopurua, izan behar da, lau bider konparadore kopurua. Kasu honetan, begiratzazue, bagabiltza erabiltzen sarrera bat aurreko konparadorearen emaitza sartzeko, kasu horietan bezala, beraz, zenbakien bit kopurua izan behar da, 3 bider konparadore kopurua gehi bat. Kasu honetan ditugu 2. Orduen, 2 bider 3, 6, gehi bat, 7. 7 biteko zenbakiak konparatu ditzakegu modu honetan. Beste kasuan, 2 konparadorekin 8 biteko zenbakiak konparatu ditzakegu. Komerzialki, 85 zenbakia duen integratua aurkitu dezakezue 4 biteko konparazioa egiteko. Hemen daukazue diagrama funtzionala eta pin diagrama. 4 biteko A zenbakiaren sarrera eta B zenbakiaren beste 4 bit. Edapen sarrera horiek, G, E eta L in, eta irteerak esan ditugun bezala, G, E eta L out. Pinak hemen ditugu, elikadura, UBCC, lurra, G, E eta L sarrerakoak, G, E eta L irteerakoak. Zenbakiak A0, A1, A2, B0, B1, B2 eta B3. Beti bezala, integratu komerzial hauekin egia taula izan behar da gure base kanpamentua. Hemen dago informazio guztia. Sarrera bezala izan behar ditugu bi bitoiek bikoteka konparatuta. A3, B3 eta A0, B0 konparatuta. Edapen sarrerak ere bai hemen izan behar ditugu eta 3 irteerak. Ia, behiratu dezagun. A3, B3 baino handiagoa baldin bada, orduen A, B baino handiagoa da. Ez du axola beste biten konparazioa. Eta gainera ere ez du axola behar edapen sarrerak esaten dutena. Zeren, hau gertatzen bada, A, B baino handiagoa da. Eta horrela jarri behar dugu irteeran. Hau altura eta hauek bajura. A, B baino altuago izan behar delako. Berdin, B3, A3 baino altuago baldin bada, ez du axola beste konparazioa, ez du axola zer sartzen den hemendik, zeren B, A baino altuago izan behar da, eta horrela jarri behar dugu hau altua ipinita, beste hauek zerora jarrita. Gertatu daiteke, A3 eta B3 berdinak izatea, eta A2 izatea B2 baino altuagoa. Berriz, axolagabe horiek esaten dutena, axolagabe hemendik sartzen dena, zeren jarri behar dugu hau altura. G irteera altura eta hauek bajura. Kasu honetan berdina eta horrela izango genituzke kombinazio guzti horiek onutzaino. Izan ditzakegu onutzaino. Izan ditzakegu bi bitoien konparazioa berdina, eta A izatea B baino altuagoa, baina azkenoko bit horretan. Orduen berriz ez du axola hemendik sartzen dena, jarri behar dugu altura, hau izango zen, eta hauek bajura. Gertatu daiteke, 4 biten konparazioa berdinak izatea, hemen ikusten dugun bezala. Hauek, berdinak izatea, eta orduen kontuan izan behar ditugu sarrera hauek. Orduen, kasu honetan, gertatu daiteke, sarrera hortatik esatea A, B baino altuago dela. Orduen kasu egin behar diogu honi, kasu honetan bakarrik. Denak berdinak direnean, hau sartzen bada honi egin behar diogu kasu, eta G jarri behar dugu altura. Funtzio logikoan ikusi dugun bestela. Gertatu daiteke, hauek denak berdinak izatea, eta hemendik sartzea B A baino altuago dela. Orduen hemen berdinak jarri behar dugu. Hau altura, beste horiek zerora. Edo gertatu daiteke, danak berdinak izatea, eta hemendik esatea ere bai, aurreko konparazioa ere berdina izan dela. Orduen irteeran esan behar dugu, zenbaki guzti hau berdina da. Bai hemen ditu danak, bai aurretik etortzen diren konparazio horiek. Hemen azpian dituzue beste sarrera xelebre batzuk. Gertatu daiteke, gertatu daiteke, begiratzazue. Baldin baditugu, konparazio guzti horietan, bibitoiek berdinak, eta edapen sarrera horietatik sartzen baldin bazaigu, hau altura, baina ere gertatu daiteke, beste bi sarrera horietak ere maila altu bat sartzea. Suposatu ezagun, 3 altura sartzen direla. Orduan zer egiten du honek? Hemen ikusten duzuen bezala, esan behar du, zenbakiak berdinak direla, naiz eta horiek sartu. Naiz eta sarrera horiek geizki sartu, zeren bat egun barko da aktibatuta, baina bat baino gehiago baldin badago, horri egin behar dio kaso egoera honetan. Eta egin behar du hori bera. Ere gertatu daiteke, danak berdinak izatea, eta bi hauek sartzea altura. Hau da,
Edapen sarrera horietatik gabiltza esaten zirkuitari A, B baino altuago dela, eta ere bai, B, A baino handiago dela. Ez dauka zentzurik. Orduan, hori sartzen badiogu, irteerak hirurak bajura jarri behar dugu. Esanez, ez dakiz ere egin hemen zerbait gaizki dago. Eta azkeneko kasu hontan berdina. Sarrera horiek berdinak ditugunean, ez badiogu ezerrez sartzen edapen sarrera horietan, hau ere gaizki egongo zan konfiguratuta, zeren gutxien altura jarri beharko dugu, denak bajura baldin badaude, irteera guztiak jarri behar ditugu, ez barkatu. Hauek altura eta hau bajura. Hemen ere esanez, zerbait oker dago, zeren esaten ari dizut, A, B baino txikiago dela, eta A, B baino handiago dela. Zentzu gabekeri bat. Beraz, desaktibatzeko modu bat izango zen. Ikusi dugunaren arabera, erabiltzen baldin badugu laubiteko konparadorea, adibidez konparadore komerzial hau, 85 komerzial hori, nahiko bagendu 12 biteko zenbakiak konparatzea, ikusi dugun bezala jarri beharko egin dituzke lau konparadore horiek serian, eta bakoitzaren irteera konektatzea edapen sarreretara, hurrengo edapen sarreretara. Baina hor, pentsatzen bai ditugu lau konparadore horiek serian, eta hor atzerapen arazoak izan behar ditugu, batutzaileekin gertatzen zen modura. Orduan, adibide honetan daukazue lau konparadore hauek konektatzeko beste modu xelebre eta arraro bat, 12 biteko zenbakiak konparatzeko. Ez dugu sakondu behar, zeren ez dute logika hondirik. Hemen ditugu irteera hauek untzak konektatuta, normala denez, baina beste kasu hauetan horiek konektatzen dira beste zenbaki batzuetara, gero hauek ere bai beste zenbaki batzuetara, eta konexio honek ez du logikari jarraitzen. Bea, honekin lortzen duguna da hauxe. Begira, momentu berean, ditugu hiru horiek beraien lana egiten, momentu berean. Eta hurrengo denbora momentuan izan behar dugu hau. Hau da, bi urratsetan izan behar dugu emaitza. Serien jartzen baldin baditugu, denbora bikoitza behar izan behar dugu. Hauek azkarragoak izan behar dira. Beraz, hau bakarrik kuriositatez bezala. VHDL nahi badegu programatzea laubiteko konparadorea, ikusi duzu ze zirkuitoa handia daukagun hor. Funtzioak atera ditugu, beraz, data flow moduan, funtzio logikoak erabiltzen dugun modu horretan, posible izango zen VHDL-en programatzea. Zirkuitoan ere ikusi duzu bit bakar konparadoriek lau aldiz erabiltzen ditugula. Beraz hor, modu konkurrentea ere erabilgarria izan ziteken. Nik uste dut zentzu gehiena hori izango zuen. Modu konkurrentea ez estrukturala, komponenteak, osagaiak erabiltzen dugun metodo horretan. Osagai horiek erabili, lau aldiz, gero nodoak, hor funtzioak sartu, horla egin beharko genuke. Erabiltzen badegu modu konkurrentea, hau da, programazio garbiago geratu behar zaigu, asko zenmotzago, baina erabili dugun logika guztia diseinatzeko galdu egin behar dugu beti bezala. Begiratzazue, hemen, lau biteko konparadore hori horrelaxe definitu behar dugu VHDL. Sarrera izan behar da lau biteko zenbaki bat, arrai bat, vektore bat, 0-tik 3, hau da lau bitekoa, beste zenbakia berdina, 0-tik 3, eta sarrera izan behar da. Eta irteerak izan behar dira, irteerako bitak, horrelaxe hitzonekin jarrita. Arkitekture nahi dugun izena honena izan behar da. Programazio erabili behar dugunez, prozes bat egin behar dugu, prozesatu behar ditugu. A eta B zenbaki horiek eta hau egin behar dugu, programatu bakarrik. A eta B berdinak baldin badira, orduen equal irteera jarri behar dugu batera eta besteak zerora. A, B baino txikiagoa baldin bada, orduen L jarri behar dugu batera, besteak zerora. L lower deitu dute hemen. Bestela, horrek esan nahi du beste aukera, izan behar dela A, B baino altuagoa, jarri behar dugu G batera, besteak zerora. Oso simplea, bale, baina erabili dugun logika guztia galdu egiten da beti bezala.